eskerrik asko zego du etortzea harrikuna, lako egoera arrarotan eta, bueno, nire lehenko eta baina izan behar dudana da, nire nazela ez filologoa, ez hizkuntzalaria edo soziolinguista, nire berez kazetari xenaz, orain izedentzia nago, ikasketa batzuten nagoelako, baina nik hau egin nabanean, 2018 kursoa, kazetaritzan nebilen. Hau da, izeneteko graduko amaierako lan bat. Eta, negun darotara izan da, aukeratu naban, gaia osagutzen dodan realidade soziolinguistiko badalako. Eta, nahi nabalako, euskararen normalkuntzarako uste dut interesgarri dela, jakitea eremu informaletan eta ze egoeratan dagoen euskara eta zer lako euskara erabiltzen da, ez? Eta, horregatik nik aztertu naban, WhatsApp eta Instagrameko erabilera. Lehenko, zergatik zare sozialak, zergatik operatu nagoen zare sozialak. 15 eta 29 urte arteko, kasi gazte guztiek erabiltzen dute egunero, hemen kasuetatu barretu batzu dira hauek. Eta WhatsApp eguneko 18 erabiltzen dugu egunero, eta Instagram eguneko 34 egunero edo iei egunero, ez? Orduan esan dezakegu da, komunikazio bide oso gehiko bat bihurtu da, gazteen artean, eta horre zer leku dakarren euskerak gehinagoan txiat ikusi ez. Gero, bigarren galdera da, zergatik Ondarrun. Eta esan dut, ni Ondarrutarra naz, eta zautzen dut erraria berri, baina nahi naban ikusi, Ondarru da, esan dezakegu, euskararen arnaz gune bat edo ez. 8.000 eta 500 dikora biztanle badozka, eta euskararen ezagutza eta erabilera honeko 79 ingurukoa da. Gogoratzen az, garai hortan berrien atera zen reportaje bat, eta zen hor behian ikustu zuen txosten hori, Uemako goizanek eta eretzik egin zutena, eta hor konparatzen zuten bizkat Bermeo eta Ondarru, kostako bi herri euskaldun, ezagutza, banaiko antzeko ezagutza zeukatzen biak, eta erabilera Bermeon asko bat esan da Ondarrun kalean mantentzen zen, ez? Orduan, kalean ikusten naban Ondarrun oso indartzu dagoela euskera, eta nahi naban ikusi, sare sozialetan, zelan mantentzen zen. Ea sare sozialetan jauste zen, edo ez. Eta gero hirugarren galdera zen, zergatik gazteak, ez? Ondarrun barrun, ondarrutar gaztik, 16 eragotara guztiku, euren euskara erabilera da oso handixe, eguneko 83. Hori da, erabilera orokorra, ez? Hori izketan da? Atzien ikusten da? Bai, onda, subixe. Zeure gaztik ekarri da. Orduan hori ez, gaztik gainera bilera handixe eukitxe, euskarire, nahi naban ikusi, sare sozialetan, zelan, zera bilera euken. Orduan, bi oinarri horrek daukazen, alde batetik euskara da nagusikalean, Ondarrun, arau soziala zantzeko euskara dela, gaina arlo guztixetan eta eremu formaletan eta informaletan. Eta beste alde batetik, argi dago, sare sozialak bihurtu dizela gaur egun, sozializazio bide nagusitako bat, ez? Orduan horretxe bi oinarri izan daukazen, eta gero planteatzen eban helburu batzuk edo galdera batzuk lana egiterako orduan. Alde batetik izan jakitea, ea zer leku dakarren euskerak sare sozialetan, eta gero nahi naban ikusi zelako euskera zen. Da batez behiru puntu horiek, ez? Aber kode alternantzia motezan eta zenbate arte, hizkuntzen arteko nazketa aber bat zegoen eta zenbatekoa zen. Gero, ia zer registro erabiltzen zuten, nik aurre guztien aban informal izan zela, bat ez behar, sare sozialetan. Baina, segun zein egin hitz egin bedez balen egiten da orduan, erregistroak, eta nire naban ikusi baita be, nik espero naban Ondarruko izkera erabiliko zela bat ez be, baina euskera estandarra edo batu edo erazten zen, ez? Orduan hori, bigarrena izango zenitxek erregistroa eta gero idazkera zelan idazten da. Gaur egun hizkuntza guztixetan, WhatsAppen eta idazten da, laburdurekin eta ez da idazten, normalin idazten da modun, ez? Orduan horretxik hiru gauzak. Horretarako behar naban korpus bat, eta orduan jo naban Ondarruko instituture, eta 16 eta 18 urteko gaztik inoen itxan, eta batxiller lehenko eta bigarra mailakokin, 72 gazte ziren. 79 ziren eta 72 parte hartu zuten, egot parte hartze oso handixe zen.
eta bidali zizkidaten WhatsApp eta Instagrameko berrondo bat lau elkarrezketa. Pantailazoak egin, eta bizan dut izten, gero nik aztertzeko. Orduan, ikerketa planteatu noan bi pausotan. Lehenengo pausoa izan zen, inkesta soziolinguistiko bat egitea eurekin. Bertafun egun baten eta papel baten galdetu nintzen, zein zen euren lehen hizkuntza, zein zen etxeko hizkuntza, zein eskolako hizkuntza eta zein kalekoa. Eta gero baita ere, ze sare sozial erabiltzaren eta ze hizkuntzatan erabiltzaren sare sozialak. Ez hori zen, hasierako pausoa. Horrek ematen dabena da, euren burun ingurun dakarren irudi bat. Eta gero, bigarren pausoa zen, elkarrezketak jaso eta aztertu. Eta hori zen realitate bat. Eta orduan aukera naukan konparateko euren impresioa zein da, eta gero benetan ze erabilera dakaten. Eta bueno, nik argazki pantailazoak eskatu netzen horrenak, elkarrezketenak, eskatzen nien betetzeko fitxa. Fitxa honetan zokaten bi aukera, aukera edo bi aukera, elkarrezketak WhatsAppekoak izan lehike banan-banan, edo talde bat, WhatsAppeko talde bat izan lehike ez. Orduan hori interesgarri izan jakitea norekin ari izan berbetan. Eta horrek, ezaugarri, testu ingurun ezaugarri guztik emotitzuleko ez. Ondartorra zan, kanpokoa zan, lagun artekoa zan, informala zan edo ez. Orduan horrek danak euskalduna zan, ze euskera maila eukan. Horrek emoteban aukera osatzeko taula bat oso kompleto ez. Eta nik beten eban olako 60 horrek. Transkripzioa elkarrezketana, bi egun aukeratu nahi zen elkarrezketak gehiago izan zutzeko, aukeratu nahi astegun bat eta zapatu bat. Orduan naukan, elkarrezketak testu inguru desberdinetako bez. Aste barron batez be, eskolako da estraskolarren guruko, kirola erotuta eta gero zapatuko konbertsazioak gehienak ziren, aizialdiari lotutakoak. Eta beti jakingo nuen, zeinekin ari izan taldean, ze hizkuntza mailako jendearekin, kanpokoak baziren edo ez, horra adibidez ikusten da, batzuk eskualdekoak, zen markinarrak eta instituten adibidez badaude markinar batzuk, eta gero, eskualdean mugimendua badago, bat lehongo bat, sare sozialak daukatena da, harreman zirkuloa asko zabaldu lehikela. Lehen esan dugu eguneko 80 dela erabilera gaztina ondarron. Baina kaleko erabilera ezin da mimetikoki konparatu sare sozialetakoaz, porque realidad desberdina da ez. Sare sozialak emoten dago aukera zabaltzeko. Nik hain zuzen horregatik pentsatzen eban, sare sozialetan euskararen erabilera desente bajako zala aukera zegolako, udan ezagututako talde batekin hitz egiteko, inglesez edo danbala ez. Eta inkesta lehenengo pauso horretan, inkesta egin eban horretan, eurei galdetuta, emaitzak honetxe egitean zein ez. Behian legazioez hizkuntzak, urdina euskara da. Eta gero zutabe bat bitza da eremua. Hemen lehenengo hau izango litzake etxeko lehen hizkuntza zein da, lehen hizkuntza zein da, lehen hizkuntza zan 0 eta 3 urte bitartean jasotako hizkuntza. Zaleke bat, bi edo gehiago. Gero bigarrena da etxeko hizkuntza, gero eskolakoa, kalean edo barrilean egiten dutena, eta gero hauek sare sozialak. Hasiera baten WhatsApp, Instagram eta Facebook aukeratu gendu, baina ikusi genuen Facebook kasi inok ez dara erabiltzen, orduan zentratu ginen WhatsAppen eta Instagramen. Euskara oso indartzu ez ikusten da, baina bai ikusten da hor sare sozialetan jeitxiera bat. Orduan, lehenengo impresioetik ja ondori batzuk ateratzen ziren ez. Euskara da nagusi, arlo guztietan, bereziki kalean eta eskolan. Eta oso interesgarria zen bai ikustea zelan, kalean hain da potentea euskara, hain da arau soziala euskaren aldekoa danez, ikusten da horrek, etxeko atea behoten da bela, da etxean bezartzen dela ez. Lehenengo hizkuntza, eguneko, hemen ez dakatzen bakia da, baina eguneko 30 da. Lehenengo hizkuntza euskara. Baina gero etxeko erabilera handiagoa da. Azken baten beste eremu soziolinguistikotan espainolaz eta frantzesaz pasatzen da modun. Kaleko arau sozial horrek etxean eragina dakar, ondarrun bai. Bi hizkuntza da zen etxetan euskeri indartzen da, kaleko eraginez ez. Hori arlo soziolinguistiko tipo bat, da gero sare sozialetan
ikusten dana da, 26 punto bagaten dela euskerin erabilera. Desentekoa da. Jetxira nahiz da euskera, erdia baino gehiago izan, ez? Baina honek, 26 punto jaisten da. Eta zergatik edo, nik planteaten eban, eta aukera bat izango litzake guan, zirkulu, lehen esan dugun hori ez, harreman zirkulu zabaltzeko aukera moten da belako. Orduan hau da, euren burun ingurun dakarren irudixe. Eta gero galdetu nintzen bebai, zare sozialetan hizkuntzak erabiltzen da benin, zelan erabiltzen da benin hizkuntzak. Orduan hemen dakazu markata, ze hizkeratan, ondarrotarra, markinarra, herriko hizkerak erabiltzen da benin. Eta inok ez dago esaten euskera estandarra edo euskera batu erabiltzen da benik, ez? Bakarra batek Instagramen oso gitxi. Eta inok ez dago esaten bez, inglesa erabiltzen da benik, zare sozialetan. Nik harritu ninduen pixkat, pentsaten eban, erabiliko zala. Eta orduan, batez bera, herriko hizkera, eta gero, gaztelera edo dia. Eta gero torrezan, bigarren pausu izan zen, testu guztik aztertu eta gero, ikusi zein zen realidadea. Eta hor konturatu nintzen, realidadea eta pertzepzioa ikasleen astatorrela bat. Euskeraz di, elkarrezketan 185, eta bere guzti dute 178 direla euskeraz. 114 dira gaztelaniaz, eta bere guzti dute 126 direla. Eta inglesez pixka-pixkat badago, oso bitxi baino badago. Ez, orduan horrek ere guztien dago, pertzepzio eskor bat edo eurek badakatela. Eta zergatik hori, enaban ulertzen. Eta, nik lan hau egiterakoan erabili naban, oinarri teoriko modun, David Crystal, soziolinguistan liburu batzuk, eta Horreaga Ibarrarenak. Eta bizkate, eure eta liburu horretan ikusi naban, zeintzuk izan leiken, hipotesi batzuk dira, zeintzuk izan leiken arrazoiak ez, eurek pertzepzio eskor horrenak. Esate ben, arrazoitako bat izan leiken hiperzuzentasunaren inguruan, zinik sentiutzen da bedako, eta hori lotuta dago, hirugarren puntuarekin ez. Agozkoa eta idatzizkoa ez dugu automaten bardin. Gu berbetan gazanik kalin, eta gero galdetzen dut, zelan zabatzen berbetan? Euskera ez. Berba aizeak eroten dago, orduan, euskera ez gabiz. Baina WhatsAppen ikusten baduzu zure elkarrezketak, azte zabe giretek ikustezu erderakadak, erderaz euskeraz naztata, eta orduan konturatzea edo ez dela zuzena, ez dela euskeraz ez. Eurei galdetuta, eurak ikuste ben, idatziz ezala euskeraz, nahiz da euskeraz gixen. Eta horrekin lotuta erreduntasun soziala aipatzen dugu bai, Horreaga Ibarrak ez, interferentziak eukitzeak gure hizkeran, espainoletik edo inglesetik berbak edo sartzeak, erreduntasun sozial bat emoten da dela, ez da orduan horregatik ez da bera zaten bai euskeraz gabitzen da, biak edo deraz. Eta guzti horrek, pixkat erakutziko leuke, autoestimu linguistiko, espero zan bezain sendoa, ondarru baten. Interferentziak aipatu dut, eta koalternantzia, eta elkarrezketetan, berrototara elkarrezketetan, etengabe ikusten di interferentziak, baina ikusten di oso asimilatuta euskararen nagusitasun hortara ez. Euskaraz egiten dabe dana, eta sartzen dabe asko, baina beti lortzen dabe euskarara ekartzea, ez da izetan izan. Gero adibide batzuk ikusiko zuen, eta aber ez dakitzu, realidade hori, zeuak erabiltze zuen, edo zeugutze zuen ez. Agertzen da euskainola edo deitzen da hori, euskara eta espainola nahaztuta. Gero agertzen da guk eusklik deitu den duen, zerbait deitzadatik, euskara eta inglesa nahaztata. Eta agertzen da bai, hirurak ez interferentziak, nagusik euskaraz eta gero interferentzietak espainolez eta inglesez, eta horrek euskainol eixe da, euskainola ez jarraituta. Eta horrarte bizkat izan da, inkestan jasotako maitzak eta korpusa, ez? Da hor bizkat sartuko na, kode alternantzia eta nahazketa zer mundan den, ez? Eta hau egiteko jarraitu noa bizkat Horreaga Ibarraren eskema, zelan egituratzeko danaz. Eta hizkuntza txandaketa hori, euskera, espainola eta inglesana,
kasu askotan, etiketa modun, ez? Deke edo porxaka, memola, rollo, please, fly, nice, thanks, perfect, another thing. Euskaraz berbetan da zela, sartzen dabe, horreko loko xegoza. Esaldi barrun adibidez, peñik gaur dice ero, niri me la pela, bueno, niri me la pela nitzako oso bikoa da. Nitzako rara esan, nire gortean, ni maiten jauzuna, ni maiten etxean nago. Edo zelako Moskor polizia atrapanean, super cute ez. Agertzen da gaina, inglesetik kartan daben guzti, euskarazko grafian sartzen dabe. Hori, konbertsazio hori irakurteko ingles pixkat jakin bizu edo intuio bizu cute nondik datorren. Eta elkarrazketa baten esaldi hartin bez hartzen dabe. Baina be, ja, another thing. Esan, zer izu gaur zen, nik isebez, Isebez, horrek uste zuen laburdurak be, erabiltzen da bela da asko. Eta, ontxe bote azten da, bote telebistako programi. Lo que iba, ja, ez orduan, euskeraz dabez. Baina sartzen dabe natural inglesa eta espainola. Egiz esan, ez da horren beste, esaldi hartin ez da bezartzen horren beste geixa da, muletan modu edo. Ni adibidez, ni Donostin bizan, Donostin bai entzuten dut geixagoa, euskera arderaz, esaldi osuk ez. Eta askotan, nik ulertzen ez duten logika baten arabera ontsa euskeraz, ontsa erderaz. Ondarroko kasun hori ez dut holan ikusi. Batez be euskeraz da, eta gero muletan modu zartzen da. Eta gero zehatzik izan da berez, arrazoiek. Eta arrazoietako bat izan lehike erreferentzizko gauzak. Adibidez, batek izaten dago, lehen datadisk sartu bizu, eta aktualizazioak zatixa amaitzen denin game disk. Game disk eta datadisk, disk bi referente inglesez jaso duzunak. Funtzio konnotatibo modu bebai, aurretan kasunari engantzateko, ai ama, oh my god, da, hori lagundu dure. Entrenu zelai. Maite baja, please be euskaraz idatzi dabe, inglesa izan arren, eta etorri lanak zin falta ez. Honek adibide batzutiz eta geixagoa benetxek ez. Gero funtzioa adierazkorra bebai bilatzen dabe, beste hizkuntzetatik. Eta baina adibide loko, ze movida. Ama bixetan zeure txik ikasteko, engine. Loko daitzetzea elkarri, nik hori adibidez entzun baina daitzetzea. Loko, loquilla, loquillo, basati morun tío. Eta inglesa bete, ez gauzatxu bat enjabe akademian da besteik what, adierazkortasunen geixago topatzen dara batzutan inglesik, espainol. Eta funtzio metalinguistika edo poetikoa, eta hor lotuta dago hizkuntzarekin jolasteko gogo horrekin, ez? Dinotza batek besteari, ¿qué tal la vida? Atzo mal, gaur bien. Edo money, behatzi euro. Eta jan-janen bost. Jan-jan da ondarroko denda bat, denda txinatar bat. Gero kalkoako bai, asko batzen di kalkoak. Roia sako bidar da arabela eta nikelea zeruten za, te llevas bien. Olako kaskoaz, edo azaber boli gara. Kasu hortan boli da entzure, azaber boli gara. Eta gero lokailioak asko. Sinoke, komoke, aunque sea, eske, eta normalen danak euskarazko grafixen. Barraikuntzako bai, ikusten di, hizkuntza aldetik, eta laburdurana, hori gertatzen da hizkuntza guztixetan. Eta eure gehitzen da bebe bai laburdurak, 3 hizkuntzetan, barri. Lehengoku ulertzen zuen zer dan. Adibidez, euskarazko lehengoku, bentzak zuen zer dan. Jarraitzen dana da bat, punto eta gero. Punto hori da espazio. Baina ez da. Baina ez dakit. Abi, zer dan. Kasu hortan, etxen dabe, beste hizkuntzi eskolasa ez. Abi eta espainoleko adoz egin. Fikin da fizika o kimikan, eskerrek asko, eta matxi maitea. Eta gero gazteleraz bebai, sin más,
ederra guapu, de puta madre etxo, eta hau batek esaten da, batek talde baten idatzi dago, eta inak ez dut zerantzun. Eta esaten dago, ez egin non. Osa, enazazu egin noratu. Ez egin non, zetanok irakurri zuen. Ignon laburtzen da. Eta inglez ez be bardin zena behar laburdurak, ez? Oh my god, barriro, retweet, what the fuck, lol baik ez erdan. Lots of love, barre asko, eta maite ez flip. Flipa esan ordez, hori bemostutzen dara, flip. Hori baina deigarri xeua, igual, aditzak behar zelan mostuten da ez. Banat, adibidez esan ordez banator. Edo bardinzta, bardin josta esan ordez, bardin dit. Edo nunza, zeta bateaz, edo lokalinga kari, A josten da ez, kasuetan. Hori da, idatzizko kontu bat hori nagoz ez da gaur zaten. Baina idatziz, aldiketak itxien, ekonomiaren lege hori aplikatzen da. Eta gero nintzako deigarri xena izan zen deklinabidea galtzeko edo laburtzeko joera bat ikusten da elkarrezketetan. Adibidez, nion txenu kalea. Urten balko ira. Ze hor zuze pot, zortan zuze poteatea. Bakotxe beran bo itxuri danez. Bakoitza bere bolan, bakoitza bere erara. Orduan hori deklinabideana, nintzako bai izan zen, espero zen eban laburdu bat. Eta, hau gero bai, XD, badakizu zer da, niri kostazten misketa ziren. Barreak. Bai, zer da? Barreak. Bai, eta XD da, XD idazten da, XD, eta gero XD osorik. Eta hau azken baten da, ikono bat hartu eta ikonoa bihurtzen dabe XD. Jo. Flipata. Bai. Eta gero euskara batu ez, euskara batu euren inkestan esate behar ez da bela erabiltzen. Baina euskara batune, arrasto batzuk edo ikusten diez. Batez behar lexikun, eta batez behar eskuntzari lotutako lexikun. Adibidez, azarun, igual jentenan zuziak noviembren esango leukena, itxarote zerrenda, tauli, adine, diberba batzuk, eskolatik ikasi garenak eta hartu da. Eta gero humorerako bai, erabiltzen dabe, edo ironixeko ez. Adibidez, konbertsazio batean ez dut, gehatukoa, bai, ziztu bizian erantzun dizut, bai, harrituta utzi nazu. Eta gero emotikonoak, barrez, aspirakero. Euren hartin dabiz, herriko izkera eta gero sartzen dabe batu ironixeko. Eta behian bardin. Haien, zapatu nebririk ez, minimo gamar, maksimo gamar zazpi, negu lehuna, edurrik ez du egingo prezipitazioak, euriera lapasiko dira, sin más, gero jarraitzen da ez. Orduan, humoreako asko ez, baina erabiltzen da. Eta gero hemen ez dut epini, baina beste kasu baten bai erabiltzen dago batek, klasin dagoen bat, etorri barrixe da uste dut, eta euskaldun barrixe da, eta orduan, errasteko komunikazioen bai edazten da euskara bat. Danadala mantentzen da bai, herriko izkerako belaunaldi transmititzen den aberaztasun propizio hori. Adibidez, intzirrikatun erabiltzen dabe, edo kontixu, edo gexe, jagur eta jan jagur, igarrikotzat lagun. Ikusten da, bai badala transmisinei bat hizkuntzaren aberaztasun hona. Eukiarren bako alternantzi da nasketa asko mantentzen dabe, zen hori mantentzen dabe. Zer da intzerrikatun? Intzerrikatun da, arte bat lagatasunen itxi gabe, baina tartitxu bat ez. Ez da gizela esaten da bestela. Zabarrik edo ezbitxika aizten da zurian? Bai, Zerrekitu. Bai, zerrekitu. Eta, gero ortografia bai, ikusten da, ez dizela errespetaten, ortografiakuk, baina da, ahozkotasunari oso lotute. Z eta S, ondarren ez du bereizten, Z eta S, orduan, idazten ez da bereizten, ez da, zoratzen, baserritxa, hori be, I, ahozkotasunari
gaurkotasunik estan ez bere izten, idatziz bez, ezin dut idazten dabe eileaz, ero ja idazten dabe. Eta B, U eta U bai, naztaten dabe, pentsaten neban U-eaz, honek igual behiko mingex etxen da, euskera ez dara dugu egiten. Baina bai, pentsaten eban, zeba eta buelta esaten dago, U erabiltzen dago, buelta esateko. Orduan, ikusten da hor, egite esan, ez da behar araurik erabiltzen digazteko. Eta, honek izango betxakez, ondorio soziolinguistiko nagusixak euskerin dimensio buruz, ez? Gehatzen dena da argi referentzi asko euskeri dela, ehuneko 85% erabilek dakar zera sozialetan. Arau soziala, kaldin, ehuneko 84 erabiltzen dago ikasti, etxin ikusi dugu lehen hizkuntza baino 8 puntu gehiago erabiltzen dela, arau sozial horren indar hori esker, eta zare sozialetan ehuneko 85 erabiltzen da ez. Orduan, nahiko kopuru handixen. Gero, harreman zirkulu, hasieran aipatu duten horrek, nik espero nabanak zabalak izango zinela, estixan zabalak. Nahiko harreman, zirkulo motzak dakarre ondarron, eskualdin eta gitxi-gitxia. Pentsaten dut, segurazki izango dela edade puntu bat ez, edo erandik ez da duten batxillerrin da bizu, ez da duten ez lanera ez ikasketak egitu da eskualdetik kanpa. Eta pentsateko dut, edadean aurre ginela, zirkuluk zabatuko dizela, eta ohitura linguistikoka aldatuko dizela zare sozialetan. Gero beste puntu bada, aizialdiko jardueretan eta kirol taldeen garrantzixen, aizialdian eta kirol taldeetan dana da euskera ondarru. Eta kirol talde batzuk agertzen di ondarrutik kanpoko, Bilboko bat, Ermuko bat eta Ibarreko bat, eta hiru kasutan automatikoki erderaz bihurtzen di elkarrezketak. Euskara pixka sartzen da, baina automatikoki erderaz sartzen da. Eta horrek emoten dago bai, kirolean eta formaltasunetik kanpo euskara da nagusi, arlo informaletan, orduan transversaltasun bat emontza hizkuntzari berari. Arau soziala elikatzen da, horrek behorrek ez. Gazteek azken batean ondarron, lotzen dabe hizkuntza, diversioarekin, plazerarekin, harreman informalarekin, eta horrek danak dakar eraginez, are sozialetan be, erabilera handixi izateko. Eta, lehen esaten genuen, beste ondorioa da, pertzepzioa berena, hasiera baten bentsat eskorra zala. Nik ero funitxan nien eurei lan hau orkestea, sorprendu izin eurek, ez ikusi benin amaitzek, espero bena baino euskara gehiago erabiltzen da belako. Esan dugu modun, kanlean baino 8-9 punto gutxiago erabiltzen da bezala sozialetan, nesta eurek pentsatu, 26 punto gitxiago erabiltzen da bezala. Orduan, horre ginen horretan, ze arrazoi izaliken pertzepzio eskor horrena eta autoestimu linguistikoa hobetu beharra edo, hobetu beharra edo, baina horri buruz igual, osnartu beharra naizta arnazkune baten egon. Gero beste ondorio bada, eta biagio linguistikoak kode alternantziana, ikusi dugu modun interferentzi asko agertzen di elkarrezketetan, baina euskararen nagusitasunera ekarretan, beti lortzen dure zentralidadea monoskeriai eta interferentziak inkorporateko. Batez be gaztelaniatik edaten dabe, eta neure txikiagoan inglesetik, baina inglesate badakar desenteko erabilera. Hau ez da ondarruko kontu bat edo euskeraren kontu bat, joera globala da kode alternantziana, eta horrek eragiten daben beldurre globala da. Beste hizkuntzetan be, preocupatzen di, zenbat ingles hartzen da, bai espainolak, bai frantzesak. Eta gaina, joera global hori bizkortzen ari da, mundu globalizatu baten bezala bizia zen, eta zelan aizialdia eta konsumitzen da askotan, inglesez joera nasketa, hizkuntzen nasketarako edo kode alternantzireko joera hori bizkortzen ari da. Eta gero interes garrasi izan bebai zelan, aipatzen zuten kode alternantzia horrela idaztea
eurek gazteak ikusten dabela transgresiorako, euren transgresio, adinak berak dakaren transgresio nahi hori reflejatzen dabela euren izkera nahaztu horrek ez. Eta talde nortasuna ematen dabela. Zeinik idazten dugu zelako kiute, eta nire amak espada ulertzen, zelako dugu. Konpartitzen dugu kodigo bat, eta gaina aurreko belaunaldiak ez gaitu ulertzen. Orduan, talde sentsazio bat ematen dugu ulertzen. Eta bai ikusten dabe bai, joera bat, jolas linguistikoetarako eta moldagarritasun, hizkuntzaren moldagarritasuneko ez. Eta horri lotuta, joera linguistiko edo jolas linguistiko egin lotuta, adibide bat ekarriak ikusteko, zelan eber konstiente diren. Dino batek, ze ordutan, ze matata aiatena. Matata, de matar hartu du, baina nekatuta, kantzata, hilda, tortena. Eta beste ginotza, ze patata, txo, respetu. Transgreditzu duzu, baina zu kontuz, ez, no arte. Eta gero barretzen da ebisek, ez. Orduan horrek erakusten dago, transgreditzeak nahi dago esan muga pasatu zule, baina horretako nahi dago esan muga badakizula muga kontago den, ez. Orduan kontzientzia bat erakusten dago. Osa, jolazten da betzen. Gero bai, euskara batuarena eta euskara erregistroa informala da, nagusi. Naizta jende desberdinarekin berba egin, balaguntaldekin edo familiarekin edo normalien informala erabiltzen da, euskara estandarra agertzen, kasi. Hezkuntzaren eraginez lexiko pixkat, lehen ikusi dugunak, baina bestelan ez da agertzen, eta humorerako eta ironiarako behin joven erabiltzen da. Eta idazkeran ikusi dugu modun, arago da, araurik ez dago da. Bakoitzak idazten dago, erabatea. Batek ubeaz, bestik beaz, estai batek igriegaz, bestik ilatinaz, ez dago. Ekonomia dudargarritasuna da euren arau. Ortografia askea da, puntuaziorik ez dago, harridura ikurrak da galderak asko, adierazkortasuneko eta maiuskulobe asko. Baina bestelan, idazketa normaleko puntuaziorik ez. Eta igual, eipatzekotan, deigarrixena, deklina bidea bakaltzeko joera batzu, ez? Balkna, balkoian, esan ordez, holako puntu. Eta... Hona xerten, eskerrik asko. Caldera de incluso se negoció comentado. En este camutín será implementación de Ez, teniko behar aldutza zaz, baina ez dago ez da ikusi ezberdintasunea adieraz korreik, ez da ikusi. Bueno, itxoren, apurrik zibertorpeda nazelako pazientzia eskatzen dut zuen, bale? Ze batzuetan gauzak ez da bizi. Hoi bai. Pendezo, pero... ez nez. Eta, gero, normalen erretatzen erriko dute hori, baina gurasoekin
gure servizio beste Arrero erabiliko zu. zera WhatsAppean Bardin, ez da erregistro diferentzialik ez da gartzen. Laguntalde baten idatzi edo gurasoi idatzi oso antzeko ikasten da. Hori izan ondoritako bat, erregistro pobrezia bat, erregistro bakarra praktikamente lehetzen da, erregistro informala. Zer ditzen oso? Eta batez dut grabazioa entzako. Asko zuen entzako. Arrastion dan hori, eta eskerrik asko gonbidatzearen, plazer bada hemen egotea zueaz. Espero dut zeude gustura egotea, kontzentzuko duzuen informazio guztizaz. Okerrezpanago, pasaden astean, zuek irakur eta ikusen ditzaten material batzuk pasatu nizkion iratiri, UEUko idazkariari, berak zuei eraraz zizazkizuen. Ez dakite irakurri ote dozuen, ikusi otetzen duten, baina, etzago ziren hartuta, SB egitera. Bakarrik zan, zeuen buruek okatzeko eta zer ikusiko dozuen apurbet jakin deizuen, gertzen. Eta, hildo beretik juteko, niri be gustauko litzaki jakitea ze espero dozuen gaurko saiotik. Eta horretarako, jarriko zaituztet martxan segapotoagaz, bai? Erraza da, benetan, eta presio barik, hemen ez dakazue denborerik erantzuteko. Benetan, ez dutu. Bakarrik, egin behar Bukaerako badazinarako dira zortzea. Klaro, martxa hartuta izango da beta. Beitu, bakarrik sartu behar zarie minti.com delako web aldean, supererraza, www.menti.com. Eta sartu orduko, agertuko jatxoen karratxu txikirek, non ameko kodea sartu beharko dozuen. 6-9-8-8-6-2. Eta hitz batzuen bidez, islatuko dozue ze espero dozuen saionetatik. Orduan, zuen pentsaerak ikusgai bihurtuko diez. Pentsaerak abstraktuak izatetik, gauzatutako gauza bat izatera pasauko direz, ikusgai izatera. Sartu orduko, zuen iritziak, ideiak sartu orduko, hemen ikusiko dauz, ideien odeia izango balitzuez. Errekiteko webgunea? www.menti.com. Hau da, nubedetaz, modan dau, eta ikasle guztizek erabiltzen da bezala. 6-9-8-4-6-2. Bitu ze politxe, ikusten dozue? Zuen pentsaerak ikusgai bihurtzen diez. Ulertu, ezagutu, ikasi. Eta hor geratu ba. Atza. Abitu, batean. Ezkerra aldeak zati bat ezertzea, ezagutena, informazioa, ezagutu. Ona. Bai? Abitu, gehiago. Hausnartu. Ondo. Listo? Pero jarraituko zu esartzen, bai. Oitura, ondo, entzule, Jesus, Maria eta Jose. Gero eta gehiago. Ze ona. Eskerrik asko. Ia lortzen dugun guztion helburuak batzea, bai?
Bueno. Geure burua bukatzeko, lehenengo eta behin jarri dut zuetan diapositiban gure superkikia Monarriz agertzen da, eta berak egindako Pantalla oso nahi duzu. eta berak egindako tribuen zainkapen, bai? Hau da, Euskaldunok zelan egiten dugun, zelan ez, berak zailkatu eban tribu hauetan, bai? Eta lehenengo hiru horiek batzez dauzenak diez ezkerraldeari jagoko zanak. Beraz, hori ikusi bezain proiektu, konturatuko zarie ezkerraldean dakagun hizkuntza errealitatea ez dala beraren bezalako. Bezalakoa, guztiz kontrakoa baizik, nik esango nuke kontrakoa da, bai? Orduen, guk dakagun errealitatean, hauek diez entzuten duguzan tribuak. Euskal Herrian erderazi bale, hau da, jarrera kontrakoa guztiz, euskararekiko, kaixo musu, bai, jarrera hau positiboa da euskararekiko, bai, geratzen da arroio testimonial baten. Lertzen, hitz batzuk erabiltzen dabez, momentu zehatz batzuetan, ondo geratzen dizelako eta punto. Ez doi aratago, bai? Euskainola naiz eta harro nago. Hemen jarrera izan arazlea da. Identitate euskalduna eke. Baina ezagutza maila oso basua da. Igertzen da, ez da? Gero, urrengoak, badiez, Euskal Herrian zehar, dakaguzan beste tribuak. Kutsidazu bidea isabe, hauek ikesteko irrikitan dauz, bai? Besterik ezagutu ez eta xuxen, tribu honetan dauzen pertsonek, ezagutza maila basua deke, baina kosta la kosta, arte zero moldez, euskaraz egingo da, bai? Euskal Irimiz, talde honetan, ni neu sartuko nintzake, suposatzen da Euskal Irimiz taldean gazteak dizela, ni ez naz gaztea, baina nazera bizitza. Zaharkituta banago talde horretan sartuko neuke burua. Eta nik esango neuke talde horretan nire amume sartzen zara, aspaldi, bai? Hau da, Euskal Irimiz taldean egiten duguna da euskalkien nasketa. Zer da bat da? Gu bizi garen lekuan ez dagoelako berezko euskalkirik. Orduan, zer egiten dugu? Euskaldunak dizen pertsoneagaz bizi garen ez, alkarren gandik ikesten dugu, bai? Eta nasketa bat egiten dugu. Remix, izango balitzlez, bai? Gukola itxe dugu. Hauek argita garbi dago, jarrera izan arazlea dekela, euskera dela beren amaizkuntza, eta hortik jarraituko dabela beste batzuetan, haiek bakiten, ez jakiela ulertzen, haiek jarraituko dabe egiten horrela. Hori dalako haiek dakiten egiteko moduen. Geure amaren euskerea defendatuko hot, gukola itzen du bezalakoa da, baina modu arautuago batean, bai? Bat egin dezagun, izango litzake batuaz erabiltzen daben taldea, taldeko pertsona, eta eramuslariak hauek diez ingelesa eta euskara nahasten eta bezan pertsonak, bai? Zer gaitxik, ikateroak badiez, badakizue teknologia barrizetan nagusitzen da hizkuntza ingelesa dela. Eta gazte askok eta askok IKT teknologia barriak erabiltzen dituztela. Orduen, haientzako ingelesa bada hizkuntza arrunta, normalean erabiltzen daren hizkuntza. Eta lotzen dabe konturatu barik euskaragaz. Beraz, kasu honetan, beste remix bat izango litzake, baina ingelesa eta euskaragaz bat. Gainera badakizue azken aldi honetan, gehien entzuten dan musika reggaeton dala. Eta reggaeton musika horretan be, espan-inglis erabiltzen dabe, holako nasketa, ezta? Beraz, kopia modukoa hau izango litzake, bai? Beraz, gogoratu, lehenengo hirurak, ezkerraldekoak. Honegaz lotuta, pasaden astean bialdu notzuen material horien artean badago Xabier Paiak idatzetako artikulu hau. Pasaden astekoa da. Eta guztauietan pilo bat. Artikulu honetan, Xabier Paiak azpimarra itzen dauz bi tribu hauek. Euskaldun zarrak eta Euskaldun barrizak.
bai? Eta hau da, topiko-tipikoa dan debate, ezta? Eta iruditzen jata, badala garaia, horri aldea pasetako. Eta debate hau hasteko. Debate honek ekarritako konplexuak ez dizelako mesedegarriak izan Euskararen onerako. Orduan, Euskaldun zaharra, Euskaldun barriza izatea, adine, izen gaitezen kalimotxoa, kalimotxo linguistikoa. Eta hori da, Xavier Paiak idatzitako artikulu horren tesia, eta berdez, horrelegiz, markatu dotzuet, ze artikulua asko luzea bazan, baina berdez markatutakoan kondentzaten da, ez da trinkotzen da tesia, ideierik nagusia, ez da? Eta hori da. Oda, bardine Euskaldun zaharra, Euskaldun barriza izate, importantena da, guztiok batera jutea. Eta jarraitzea, aurrera egiten jarraitzea gure hizkuntzagaz. Hala da, bai? Ez dakiz pentsatzen dozuen, honetaz, así que hartu segapotua mesedez, eta ez dakit juen jatan ala ez. Itxone. Itxone. Esan dutzet, pilotokedan azela. Baina usarta dena, itxone, lortukot. A ver, vamos. Zezara zu? Orduen, menti.com eta ben, kasu hontan, sartu beharko duzuen kodea, izen beharko da 66, bai? 66 bostitu. Ez dakiz zergatik ez da ikusten irudirik? Alazia bizitza. Benetan. Hemen agertu beharko zan ardaua, Coca-Cola eta kalimotxo. Agertzen da. Bai! Zarrada. Ez da, benetan. Ez que beti gertu behatzen da zio zer. Osa, eurek ikusten da eta txuke ez. Binoetzotik, bala txamarra dala. Zenbakia da 6-6, bostiru, 8-7, bat. Eta zen bakoitza, zenbaten du hau bizero. Kaske baina niri eta agertzen jarritako argazkik. Alazea bizitza. Bueno, osea, gehienok zarie ardaua. Baina zer zen nahi du? Ardaua Euskaldun zaharra. Coca-Cola Euskaldun barriza. Eta ez du balio zaharra eta Euskaldun. Baitza. Bat, beste aukera bat, izen leite. Horrekorako gehituko, benetan, zindaritza. Nik kalimotxo izango nintzake, fijo. Ze horretan zinitutan hau. Ez que ni, claro, nahiago, ni berria ditzen edo hori jendea eta dela bat, baina nien nahi zer bazatzen, ze jau, kalimotxo, ez da, ia bat, berroi urte, ez que ez da gerturik. Hori da, ez da kasentzuik, ez da, hau da, debate honek azken finezetako, hori da, hasieran, arestian, aipatu dutzu edana, ez da, temati jarri beharrean, aspaldiko debate honetan, hobeda kaule aurrera itxea, guztion onerako dalako, ze Euskalko zahar, ze Euskalko barri ba, izen gaitezen kalimotxo linguistikoa behingoz, eta Euskarak aurrera egingo dago, ulertzen jata, hori izan nire asmuen, bai? Jarraituko du, ondo. Izan ere, akorretana txikitan, zientzietan, ikesten nebala, badaratarik, ezta? Batzuetan ez neban, ez ulertzen, zen ere burua dago letretako eginda. Baina, bueno, akordatu nintzen, Charles Darwinek egindako espezien evoluzioaren teoriaz. Teoria hau badago
berak idatzitako espezien jatorria izeneko liburu bat. Eta teoria honek zer dio? Bizirauten dutenak ez dira indartzuenak, azkarrenak ere ez, molda errazenak baizik. Teoria honek balio dau animalientzako. Nik esango neuke, hizkuntzetarako teoria da. Tala da. Honek ez dakar zerikusirik hizkuntza ekologiagaz. Ez, baina hau da, hizkuntza guztizek deken bilakaera, eta hala da. Eta leku guztizetako hizkuntzek aurrera egiten dabe aldatuz. Etengabeko aldaketa izanik. Tala da. Eta batzuetan pentsaenke, gero takarrago itxen dugu berba, baina itxen dugu. Eta hori da importantena. Ze, benetan, hizkuntzaritzarena da egiten ez dana. Eta hori bezalako hainbat hizkuntza gitxitu dauz. Gaur egun, ez dauzenak. Eta hori bezalakorik ez dugu gure gutzako. Beraz, jarrai deigun, izan gaitezen kalimotxo. Raekoak ez dut sufritzen ikusten, azken aldi honetan konkreta kontzeptua onartzea, eta onartu da, Konkreta esatea, gaur egun, ondo da. Mine egiten dozta belarrizetara. Zekaro, ituten hau ondo esaten. Baina, hitzek deken esangura, benetan, bizirik egongo da, testu inguru batean badauz. Oda, hitzen esangurarik ez dago iztegi baten. Hor kontzeptuak besteik ez dauz. Benetan, hitzen esangurak bakarrik topatuko doguz, bizirik dauzen testu inguruetan, ero bizirik dauzen egoera zehatz batzuetan. Horregatik, lurralde batean, konkreta bada bizirik dagoen kontzeptua, hori da bizirik dagoen hitza. Eta hori da normaltzat hartu beharko da hitza. Eta hola nahi jabe, larra, Eta euskaltzaindian be alanda bizi azken aldi honetan. Bada bizi kontzeptu batzuk lehizten, eta beste batzuk gordetzen bigarren maila baterako. Baina onartzen, dana onartzen, ze hala da. Hala da hizkuntza garitza. Jarraituko dugu. Beraz, ezkerraldea zer da? Ero, gune soziolinguistikoa gurea zeinen, gu gauz lehenengo gune soziolinguistikoa. Hau da, bere gune soziolinguistikoaren kontrakoa esango nekerik. Gune soziolinguistikoak zailkatzeko bi ikerketa egiten diez. Bata da, ikerketa soziolinguistikoa, serioagoa, ezagutza maila neurtzen duena, eta gero badakamen kale neurketa. Kale neurketan egiten dena da erabilera neurtzea. Orduan badakago lan erabilera eta ezagutza. Gauza biak, edo balio soziolinguistiko biak ondo neurtutakoan, hortik ataratzen dizen ondorioak ezartzen diez, eta badauzkagu gune soziolinguistikoak deitu. Balio soziolinguistikoak orduan diez, lehen hizkuntza, hizkuntza gaitasuna, etzeko hizkuntza nagusia eta kale erabilera. Eta orduan, balio guzti hauek ondo ikusitakoan, gune soziolinguistikoak dakauz. Orduan, euneko ardiez gure referentzia. Zenbat euskaldun dauz lurralde honetan. Euneko 20 bada, lehenengo gune soziolinguistikoa izango da. Gehienak gaztelaniaz maneiratzen dizelako. Tamen ikusten dozue. Lehenengo gune soziolinguistikoan, biztanlearen euneko 20 baino gutxiago da euskalduna. Hau da, gaztelania hipermegablus total. Bigarren guneko biztanleriaren euneko 20-50 bitartean da euskalduna. Gaztelania nagusitzen da, baina ez lehenengo gune soziolinguistikoa beste. Hirugarren guneko biztanleriaren euneko 50 eta 50 bitartean da euskalduna, hemen tarteka marteka euskaraz gaztelaniaz, beste itzen dabe, eta laugarren gunean euskaldunak, gehienak, euskara nagusitzen da. Gu ezkerraldean hemen gauz, lehenengo gune soziolinguistiko honetan. Bilbo adibidez, bigarren gunea izango litzake, eta nik esango neuke Lehe Artibai, Ondarru,
laugarren gunea sari dela, bai? Jo, ze sorte, benetan. Dana dalako ez, elitzak ikustauko sensazio txar bategaz geratzea eskerraldeari buruz, estantzik be. Eta benetan esan beharko lotzukena da, toponimia dela lurralde bakotzaren ADN. Eta eskerraldeko toponimia euskalduna, da berez. Hau da, gaur egun eskerraldea, hau da, Santurtzi, Portugalete eta Sestao, eta Barkaldo, diez eskerraldea. Baina 19. mendera arte, hau da, industrializazioa eskerraldera etorri baino lehen, gu ez ginen eskerraldea, gu Somorrostroko Arana ginen. Somorrostroko Arana euskara da. Bai? Beraz, gure zainetan, dakagune da euskara. Gero, aldagai asko etorri ziren, eta gure hizkuntza aldatu zen. Baina, printzipioz, euskaldunak kaz. Hori, argita garbi geratzeko. Eta bai, beste galde bat egin gutzuen. A ber, ia dakizuen. Eta ia orain ondo ikusten da. Hako beste gata, klar. A ber. Aha. Zuen ustez, Portugalete toponimoa euskalduna da? Hau da, Portugalete hitza euskaraz dago idatzita? Zuek pentsau, Portugalete, Portugal... Zer uste lo zuen? Izan, zenbakia. Bai, zenbakia 3 lau, 5 bederatzi, 6 bederatzi, lau. Itzulezko borroka da, Batagila aldatzen, etengabean, bai ez. Listo? Bai, euskalduna da. Portugalete toponimoa, Portugalete izena, euskalduna da, euskara da. Hau da, askok pentsetan dabe Portugal toponimoaren antza bakanez, ez dala euskara, baina bai, euskara da, bai? Eta hori bezalako beste hauek ere gauz, adibidez, Sestao. Sestao fonetika aldetik euskalduna da. Ez dago jakiterik herri honetako esangura. Hau da, Sestao hitzaren esangura ez dago jakiterik zergatuta da, bai? Baina hori eta garbi dago bukaera hori, bukaera euskalduna da, Bilbao, Galdakao, Ugao, bai? Portugalete euskalduna da, eta hala da, portuaren urertzak, txoko baten geratzen da nura, hartuta, Santurtzi, San Jorge da, bai? Eta batez be, hau jarri dutzuek, garrazkia itzela erabiten doztalako, Simon Drogas bada Sestao dagoen auzo bat. Eta gainera, Aulesian dagoen auzoa da. Eta drogatan egondan auzoa da, aspaldi. Eta mundu guztiak daki, arriskutsua izen dela hortik pasatzea. Orduen, jendeak pentsetan dau, Simon Drogas auzoa esaten dotzogule auzo horreri, drogatan egon zalako garai bat eta drogas dakizet. Eta ez dakaz erikusirik horregaz, Simon Drogas badakagu, 19. mendeko Elorrioko gizon baten ohorez jarrita. Eta bazan Simon Gardiazabal Andetxaba. Hau bazan Elorrizokoa, euskalduna zan, eta drogeria bat zeukan, Elorrizon. Baina Elorrizon ez zegoen konbertzion dirik. Eta okurritu jakon Sestao erago hitzean. Sestaok portuta guzti zeukalako, komertzio handiko lekua zalako eta gainera euskalduna. Berarentzako oso erosoa. Eta bere drogeria baz joen zan Sestaora. Eta gutikona, auzo horreri, bera hor bizizan auzo horreri, Simon Drogas izena jarri jakon. Beraz, ez dakaz erikusirik gaztelaniagaz, ez da gaur egungo egoera ahul horregaz, ez da? Drogatan egondako egoera horregaz. Zer ikusirik ez?
eta euskalduna guztiz, bai? Beraz, zatoz eta gero kontatu, asko daukagulako eskaintzeko ezkerraldean, eta hala, gure Blezia badakigu, hizkuntza maila dela, baina horren truke jakin deixuen kanka eta kanka egiten dugule egunero eta goizero euskara ostabere berraikitzeko zerotik, zehala da, gure realitatea. Eta, gehu be, gure herrizetako festetan azulez, gaztegaz, ondarru, itzazu bakarrik izaigu. Itzazuari begira bizigaz, zein mendiari begira de bai, ze mendilla, makaupa, arboleda, serantes, kobaron, leku bat benetan paradisua, bai? Estropadak, ondarru? Beraz, hau bai Euskal Herri zara, ez gauz Kantabrian, ez da Burgosen be. Gertu, bai, identitate aldetik oso azau, leku horietatik. Bueno, ia da bilen. Igez izan ez pasan, nik esan guneuke dagoela urte bilion zera zuak, hau esanako baiestapen bat bota eman, ezta? D-ereduak ez du funtzionatzen agian E-eredu bat ez pentsatzen hasi beharko dugu. Nik uste dut, arrazoi daka. Osea, hala da. D-eredua da gaur egungo hezkuntza plana, bai? Eta argita garbi dago arrazoi dakala. Ez da bi. D-eredua ez da bi. Ero behintzat D-eredua ez da ekosistema lagungarria euskararentzako. Eta hori hala da. Baina nik uste dut hau bezalako baiestapenak egiteko funtsezkoa dela iturrira joan. Eta iturrian zer gertatzen den ikustea diagnosi serio bat ataratzeko. Eta nor da iturria? Irakasleak eta ikasleak. Ez beste inor. Irakasleak eta ikasleak. Zuaren lehenengo hilaran dauzenak. Horiek benetan dakitelako D-eredua baliagarria da, ala ez, euskara sustatzeko. Eta jakin nahi zuen, ISEI-beikoak horretan dabizela aurton. Bai? Primizia, botatzen ari natzaizuen, benetan, Eta ISEI-beikoek, harakatuko dabez, datu guzti horiek, hortik, egoera aldatuko duten tresnak jarriak izateko. Ero hori da, behintzat, espero dugune. Beraz, nire realitatea ikusitakoan, pentsa bizen eman, ezkerraldeko gazteriari galdetzea. Zergatik ez da ben euskaraz egiten, edo zergatik egiten da ben euskaraz. Eta iturrira joan duzta. Orduan, 16 urteko 122 gaztek bete zuten inkesta, eta guztizek bete eren euskaraz batek izan ezik. Osea, hori miratelo. Ez da normala, iruditu jatan nahiko arraroa. Guztizek euskaraz bete baeben, argitagarri dago, guztizek dekela itxieneko gaitasuna, ondoren ikusiko dozuen galdera sorta betean izateko. Batek izan ezik. Alaz da bizitza. Eta, 24 galdera hartzen diez galdera sorta honetan, eta hortik kataran ebazan datu kuantitatiboak eta kualitatiboak. Karo, kontu eda, 3.000 bat erantzunegaz topatu nintzala. Gitxi gora behar. Eta, bendak kasue galdetegia ez eskaz amenparatuko, ez dugu denbora emango honetan, ze, azken finen galdetegia da, azteik ez, nahiago neuke erantzunetara jotzea, hortik mamurketak ataratzeko, ze erantzunetan dago gakoa, ez da, haiek egondako erantzunetan. Eta erantzunak holan ordenatu nebazan. Txepetzen parametroak, abiapuntutzat hartu neban, hainbat galdera ordenian jarriak izateko. Orduan, erabilera lehenengo kasoia, ezagutzen bigarren kasoia, eta motivazioa hirugarren kasoia. Eta joan nintzen, erantzunak ordenatzen, 3 item hauei erreparatuz. Hau da,
suposatzen da hizkuntza jabekuntza natural, txikitan, adibidez, euskara edo gaztelania ikasten dugunean, hau da hizkuntza jabekuntza bide naturala. Normaltasunez egiten duguna, bai? Hasten gara erabileraz, erabileratik, gero ezagutzara pasetako, eta ja azken momentuan motivaziora heltzeko. Zer gertatzen da ikasle helduegaz gaudenean, ikasle helduei galdetzen ziogunean, kontrako norabidea hartzen dugula. Hasten garela motivaziotik, gero ezagutzara pasatzeko, eta gero erabileran bukatzeko. Horregatik, kostata gabiz, erabilera neurketa hori igotzeko, ezta? Bai, jarraitzen doztezu ondo? Bai. Bueno, erabilera. Gure kasuan, dana erdaraz. Dana. 180,8 gaztelaniaz. Eta sare sozialetan, gizartemanetan esaten dugunean, WhatsApp, Instagram, Facebook, egunerokotasuna. Dana erdaraz. Izen daiteke ingelesaz ere erabiltzea, euskaraz. Baina beditu, erdaraz. Gero, argazki hauek jarri nizkien galdera sorta horretan, eta, prestigiozko lanbideak diez. Zientzietakoak, sukaldaritza, eneko atza, tortilla eta gure, dantza, moda, kultura, musika, eta begitu. Gaztelaniaz ere, lotu zituzten gehienek. Eta harrituta geratu nintzen. Ze nik badakit irakasleok txiki-txikitatik, eruten doguzan egun ikasleak, antzokira, kulturgintzari jagoko zarain bat jardunalditara, eta geratu nintzen apur bat harritute. Erantzun hauek ikusi orduko, ene ban uste hau bezalakorik jasoko geldunik, ez da? Baina, gaztelaniaz euskal egin nagusitu zen. Eta begitu, zer honako gauzak esan zituzten gaztek, ezagutzan, Jarriotasun aldetik jende gitxik daki ondo egiten euskaraz. Kalean euskaraz biztzeko tresnarik ezak mugatuta gaude. Ezagutza eskazak erabilera ere mugatzen du. D eredua estabil, maila akademikora mugatzen baita, eta askotan horretara ez. Hau da, txikitxoak izango diez, baina tontuak ez. Hauek diez nerabeak eta konturetan diez zer gertatzen dan bere inguruan. Eta ikusteko kapaz diez, ezkerraldean dakagune realitatea gaztelaniaz dagoela eraikita, baina gaztelania utzean. Hau da, bardine nora joen, bardine ze esparrutan egon, lehenengo hitza gaztelania izango dalako, eta bigarrenak bai, eta hirugarrenak bai. Eta laugarrena sorte apur bategaz euskara izan diteke. Eta haiek izaten dabe, deriuak ez dauela balio, eta kritikatzen dabe ezagutza eskaza daukagula, heldu askok. Motivazio aldetik, gehienek jarrera truke ordainikoa da agertzen dutena. Hau da, ikesten da euskara, gero titulo baten truke, titulo bat lortzeko, ez da? Hau da, jarrera instrumentala. Baina gero begitu, jarrera izanarazlea be nagusitu zen. Euskaraz ikasten dugu, hizkuntza delako, euskalduna eta eskerraldekoa naiz eta arronago, naiz eta familia ez den hemengoa, honek ilusioa eragin eustan, benetan, Eta, batez be, azken dato, euskara desagertuko balitz, 75,6 triste egongo litzake, eta identitate euskaldunik ez daukan 28 ere triste egongo litzake. Hau superimportantea da. Hau da, ondino itxarotena da. Zuek pentsa, 28 hori euskalduna espada, 28 horrik jarrera izanarazlerik espadaka, identitaterik espadaka, baino triste egongo balitz euskara desagertuzkero, itxarotena da. Hor jarri beharko geunke fokoa. Hor. Pertsona horiek muganatzeko. Lertzen? Eta haiek esaten dabe, iztunon ardura da euskaraz bizitzea, politikariek askoz gehiago egin lezakete euskararen alde,
Euskaren egoera ez da ona, ez dalako erabiltzen. Osake, badinotzu txikitxoak bai, baina tontoak ez. Eta argi eta garbi ikusten dabe guztion esku dagoela, politikarien esku bai, zesta egiten. Tala da. Eta nik esango nuke, ero lagun askok esaten dozti. Baina holatz, hor kontraesana itzena da, kontraesana da. Osa, esaten badabe, jarrera izan arazlea dekela, beren esku dagoela, zergatik ez dabe egiten. Ez dabe egiten kontraesana heldu ongan dagoela. Hau da, txikitxoek errepikatzen dabe ikusten dabena. Eta gen naturaltasunez, normaltasunez ikusten dabe guk geuk egiten duguna. Ze guk esaten dugu baina gero ez dugu egiten. Eta suposatzen da, helduok eredu barriak garela egintzako. Eta ohituta dauz, holako kontraesanak ikusten eta errepikatzen. Eta benetan, sinistute bagauz, gauza baten, egin dezagun hori. Izen gaitezen euskaldunak behingoz, bildur barik, bai? Hori da, ileskortasunean sinisteko, izen gaitezen ileskorrak bizitza honetan, ez da Tolstoik esandako esaldi bat, bai? Gaztetan eneban ulertu, baina konfinamenduan nengoela, nire eskuetara bueltatu zen esaldia izen zen, eta ordu ulertzeko gai izan nintzen, ez da? Eta konturatu nintzen, hau be, hizkuntzarekiko kontua izan daitekela. Gure arriskoak gorrotuak diez, por supuesto, hau da, kontrako jarrerak, eta badauz. Eta folklorea. Hau da, batzuek ondino be, esaten dabe, euskarak baztertuta usten dituela pertsona batzuk. Batzuek be esaten dabe, jendea behartuta dagoela euskara ikastera, eta azkenean batzuek nazka hartzen diotela euskarari. Eta hau nik uste dute oso arriskutsua dela eta gure esku dagoela hau aldatzea beste eredu bat eskeniz. Eta folklorea, begitu bi argazki hauek euskara gazlotzeko, arazorik ez. Lotu eben, ia guzti-guztizek. Hau da, maila folklorikoa. Horretara mugatzen bada gure hizkuntza, ametik ditxira kago. Ulertzen, nik uste dut askoz gehiu ikusi beharko luketela. Beraz, mamurketak, gogoetak, norekin egin beharko genukelan handiago, nondik hasi beharko genukelan egiten, zer ekarri digu COVID-ek, non jarriko dugu fokoa. Bueno, nik argi eta garbi dakat euskalduna izateak aparteko lan bat izatea dela, eta hala da. Hala da. Hau da, guk gure lan badakago, baina aparte euskarako lan badakago. Eta bildurrik ez, nabirik ez. Hala da, bai? Hori lehendik eta bene esan da. Fokoa jarriko neuke ahozkotasunean. Hau da, zuzenketa gutxiago eta berba egiteko gune gehiago. Superimportantea. Baina klaseetan esan gurut, normalean irakasleok klase magistralak emoten duz. Eta ez dutzi ikaslei berbaitxeko astik emoten. Eta iztekota bakarrik aldez aurretik prestatutako aurkezpenak botetako. Aurkezpen horiek erdi ikesita ekartzen dabez klasera. Erdi ikesita. Buruz ikesita. Ez da bebatik. Horreztalako jaiotasunik lantzen. Ulertzen? Beraz, beste mota bateko jarduerak landu beharko geunkiz klasetan. Denbora gehiago eta zuzenketa itxio haiek esko ikiltzeko. Eta jariotasuna landuan izateko. Bitu pasadan astean hau ikusi neban berria egunkarian, eta guztuaietan bide bat. Hau da lako nire filosofia, nire estiloa. Baita zenuen? Bai, zenbat? Ez nion erbatikoa zuzentzen. Hori benetako maitasuna da. Hala da, horrek dun benetako maitasuna, ez da? Eta hori da, guk egin beharko genukena, ez epaitu, eta, itzi okertzen, lasai, igual, ametik itxira, zuri ondo entzunez, ikesiko dago dezaten. Apurke, txirin, arian. Badakigulako ezagutzatik erabilera arteko ibilbidean, hau bezala kurrentera dakagula. Euskaraino, eta azkenean euskara. Eta arian, txirin, helduko diez. Beraz, nik uste dut hezkuntza eta eredua aldatu beharko dela, aldatu beharko dugule guzti-guztixok. Lehenik eta behin hezkuntza geldoa eskainiz.
eta murgiltze prozesua egokia eskainiz bai. Oda, zer da hezkuntza geldoa? Nik uste dut askotan, gure metodologietan nahazten dugu sale kontzeptu hauek, garrantzizkoa dana eta urgentea dana. Oda, badirudi, abiadura handiko metodologian gauzela, azterketak, eta titulitis, eta horretan mantentzen gara, disiplinari jagoko zan gaitasunetan. Baina, disiplina kontua alde bat ere itxita, ze behiorak emozioak, zeharkako kompetentziak, hauek lantzen ez badoguz, nekez lortuko dugu, euskararekiko maitasuna iziotzea. Emozioak, ikaten mundua, ze ikaten mundua da, haiek ezetutzen daben mundua, eta, por supuesto, metodologia aldatzen badugu, ebaluatzeko bidea ere aldatu beharko genuke. Euskara ardatz, superimportante. Hau da, guztiok izen beharko genuken filosofia berbera, hezkuntzan, irakasle guztitxo. Eta bada, hizkuntza trataera integrala. Hau da, ez dozta balio esateak matematikakoan, ez ni matematika zanituko na bakarrik, eta matematika zarduratuko na, ni matematika irakasleana. Ez bakar. Zu matematika irakaslea za, baina horretaz gain, zu irakurketa eta idazketa irakaslea za. Ze, bi gaitasun hauek lantzen badoguz guztiok batera, lortuko dugu ulermen maila igotzea. Eta gauza bat ulertzen dan momentuan bertan, gauza hori hauskatzeko gai izango da ikasle hori. Baina ulertu esarte, nintzamenik ez. Beraz, hau da, guztio, filosofia, musika, matematika, biologia eta irakasle guztiok lan beharko lituzketen gaitasuna. Da hala da. Hau da, ezin da miraririk espero euskara irakasle ongandik, denbora osoan zehar. Gauzak ez diez horrelakoak. Ezkerraldean nabit erbaitzen, zebakit ondarru beste ronde bat. Baina ezkerraldean alako errealitatea dakau. Guztiak, beraz, euskara irakasleok izan ezik. Zelan egin hori. Hori ez da. Hori ez da koherentea. Motivazioa, pasioa. Argita garrirako pasioa izan behar dugu, eta sinistuta egon behar badela egiten dugun horretan, ni banau, guztiz, eta dakadan lanien gozatzen dut pilo bat, ze euskararen aldeko lana da. Eta benetan, batzuetan, ez dakit, pentsa, alperikako lana izen da, hainbat kemen jarrita, hainbat alegin, gero, bakarrik ikasle bat limurtzeko. Ez pentsa bat bakarritan, pentsa bat lortu duzule, eta ez da gitxi. Ze ordu, irakaslea eta bera ere izango saria arnazguneak. Asko da, lorpen itzela. Eta familiak. Familiak implikatzea funtsezkoa da. Funtsezkoa da, ze orduan, familiek ere ulertuko dabe ze nolako lana dakaun irakasleoa. Ze zaiatan. Bai? Askotan pentsatzen dugu, aliketa horrein, aliketa horrein izan guru dauz familiak, ez da, arazoa. Besterik ez da belako ekarten. Ez ba, kontrako gauz egin beharko duke. Arrapatu familiak, sartu hezkuntza prozesuan, eta ikus daien zezaila den. Eta orduan igual, hasiko diez gitxio kritiketan. Ulertzen? Hala da. Beraz, murgiltze prozesua hauxe da, harrera egin eta babestu, ikusgai bihurtu eta ezagutarazi gure hizkuntza eta besteen arabera, eta beste hizkuntzekin kontrastatu. Nik uste dut emozioak lantzea arestian esan dutzu edan bezala benetan superimportantea dela. Agian ahaztuko dute zer esan dozun, baina ez dute ahaztuko zelan sentiarazi dituzun. Eta gauza berbera gertauko jaitzu ez zuoi. Hainbat ideia, botaten ari nahetzaizue, ziur denez, ametik itxira, ahaztuko jaitzu. Baina sensazio bategaz geratuko zarien, fijo. Eta emozio horiek diez landu beharrekoak izenak. Kontzeptua baino gehiago.
etorkinak. Ezkerraldean dakaguzan etorkinen kopurua gero eta handiagoa da, ez dakit Gasteizen zelan zabizien, baina ezkerraldean gero eta handiagoa da. Eta nik sinisten dut eleanistasunaren anistasunean. Hau da, ez dut sinisten eleanistasunaren ele bakarrean, ez. Eleanistasunaren anistasunean baizik, hau da, hizkuntza guztiak errespetatu behar, hizkuntza guztiak ikusgai bihurtu behar, bai? Etorkinenak bai, esango dut. Hau da, asimilatzea ez da integratzea. Nik ez dut gure euskara ikastea bere ama hizkuntza ahazteko. Hori ez da, horretan ez da txarrakazta. Kontua da, bera mantentzea bere kultura eta hizkuntza eta horretaz gain nirea gehitzea, eskaintzea. Hemen egongo lirateke gure etorkinak zerotik eta zer gure dugu ona pasatzea. Erabiltzaile gaituak izatea gure dugu. Karo, prozesuak denbora eskatzen dago, eta nik uste dut erabiltzaile gaituak izateko gizartea ere gaitua izan beharko litzakela, ezta? Prestigioa emon beharko liokela euskarari udal mailatik. Portaera pertsonala ere, aurre iritzi barik, zenbat aldiz entzun dut ez dago, etorkinak, hauek mantzotzen dabe euskararen jabeguntza. Mantzotzen dabe, ero ez, depende zelan egiten dugu, ezta? Eta nik uste asko dekela behiz nintzeko. Eleriko elkarrizketak, errespetua. Oda pilo jaurik izaten dugune. Hizkuntza simetriarako joera dakaguren da. Bagabiz ezkerraldean, taberna baten, eta justu hor gauzenak euskaldunak azkuztion, baina etorten jaku beste lagun bat. Eta beste lagun horrek ez daki euskaraz berbaitzen. Orduan, zer egiten dugu guztiok? Guztiok, momentuan bertan. Gaztelaniara pasetan gara. Ba ez pabe. Txarto ez entitzearen. Ez azerretzeko. Ez da, guk mantendu beharko dugu gurea, beste horrek gitxieneko ulermen maila badaka, noski. Baina, konplexu barik, lotza barik, guk gurean irri zabal bateagaz eta laguntzeko asmoa bazkitu. Nik jarraituko dutzut euskaraz egiten bakidalako gitxieneko ulertzeko kapasarela. Eta holan lagunduko zut. Simetriarik ez. Ze hor galtzaile sortatzen gara betiko, euskaldunok. Eta norrean izkera, hau da, purismorik ez. Benetan, lehen esan dutzuera. Eta purismoa ondo azaltzeko hau jarri dutzuet. Txakoli erabat guztan jata, ez dakite ideologia gaitik guztauko jata, baina txakoli guztan jata. Eta badaka usamen, el top 10. Ondarri bisuri eta ondarri bisuri zarratia. Hauek diez, el top 10, txakolion bat lehitzeko, hauek diez Euskal Herriko kostaldeko zaporea deken matzak. Bai, txakoli egiteko, hauetaz bai beste hauek ere erabiltzakegu. Mune matza, eskiriota txipia, eta hauek Frantziatik datozkigu, Akitaniatik, baina hauek Riesling, Chardonnay, Sauvignon, Alemaniatik, eta nahazten dugu gure ondarri bisuriaz. Bai, ze nazketa horretan datza rakazta. Eta kanpoko zaporek laguntzen dozkuelako gurea gozatzen. Beraz, txakolinari balio badotzo, euskarari igual bai. Ondorigak, bildurik ez, benetan, gramatika bitxio, ez dakit nor dagoen arro, benediko gramatikaz, igual gare bateko nebrija, ero larramendi, baina gaur egun ez dakit nor, egon ditzaken arro horretaz, baina arro gauz gure kulturaz, hori bai, eta kulturak lagunduko dozku euskara berraikitzen, eta bada, eta identitatea osta bere izaten, bai?
Eta bukatzeko, Salvadorrek esan dako, herria da gorputza, hizkuntza bihotza. Zertako esan bezala, ezta? Salvadorrek esan dako honegaz dana esaten da. Eta horretan sinisten dut. Dana emon beharreko lago maite dan euskara. Bai? Hala da. Bai? Listo. Bada.